Heriotza bizitzaren atal garrantzitsu bat da. Hori bai, duintasunez eta inor sufriarazi gabe hil nahi dut. Neu ere hilko naiz. Baina oso lasai nago. Baina heriotza iristen zaidanean, jabe izan nahi dut, nire erabakiak hartzeko. Lasaitasunez begiratzen diot heriotzari. Zorionak bihotzez DMD elkartearentzat 40 urte betetzen dituen honetan. Gaur ditugun eskubideak DMDek 40 urtean egindako lanaren ondorio dira. Heriotza duina izateko eskubidearen alde. Eta eskubide hauek handitzeko, zabaltzeko eta bermatzeko, zatoz gurekin DMDera.